Francisi jostea gustatzen zaio eta horregatik gelako batzuk molestatu egiten dute. Tori, edan pixka bat. Tea besterik ez da baina, bero-bero dago. Nirekin ari alzara? Bai, barka. Ara, entzun ere entzuten diazu. Bai, barka horregatik ere. Baina inork ere ez nabe ikusten eta ez da entzuten ere. Ez ala? Ez bada, zuere hilda zaude ala? Ez dut uste. Handi mutil bat dirudie eta kirola egitea gustatzen zaio. Aiba, neska da eta. Jakina neska naizela, arazorik alduzu horrekin? Nirekin nari alzara? Ez, berarekin. Arraioa, ikusten alduzu. Jakina ikusten dudala, zergaitik ez nuke ikusi behar. Bueno, orain arte nik bakarrik ikusien ezaken. Roland lodia da eta bideojokoak gustatzen zaizkio. Barkatu, arazoi duzu. Oso zakarra izan naiz eta. Aizu, nahi alduzu barura sartu eta bideojokoren batean jolastu? Ez, eskerrik asko. Ta bihar zure laguna ere etor daiteke nahi badu. Nire laguna, ongi etorriak izango zarete bihar. Ni ere gonbidatuta nagoela. Jakina! Zuk ez zenuke hemen egon behar, ezta? Ez ala. Hildakoek ez lukete bizidunen artean harrapatuta geratu behar.